Haritik tiratzea gustatzen zaion pertsona gazte bat, ez? Kuriositatea duena eta bere ikasketa hildoan gehiago sakontzeko helburua duena. Eta baita ere kutsu bokazionala duena, batez ere ikerlari gazteek jasaten duten prekarietatearen ondorioz. Interesgarria iruditu zitzaidan alde batetik nire lana aurkezteko aukera izatea eta bestetik ere beste ikerlari gazteen lana ezagutzea eta batez ere potentziatzea edo euskeraz egiten diren ikerketen alde edo aurpegia ez erakustea. Berez, emakumeek espazio publikoetan duten presentzia ikertzen dut, performance-a ardatz izanik. Eta kasu honetan baliesporten performance bati buruzko aurkezpena egin dut, eta handik abiatuz nola ere aztertu dut nola edo zegaitasun duen espazio publikoetako iruditeria patriarkalak eraldatzeko. Interesgarria, ikerketa edo lanildo asko ezagutzeko aukera ematen ari didalako edo, eta intentsua baita, baina pozik nago eta esperientzia ona izaten ari da.